Zue pentsatu, Donostiako korrika zegola bi multzotan seikatua, bale? Aurrean zijoa zen, hiru menditrail, pankarta eusten, motxilitarekin, tubito horrela. Eta zei, Laura goaz! Eta gero, zeben atzean, ehundaka, ehundaka, zombi. Mingaina lurrean, ezin arnastu, oiukatzen, hemen gaude euskararen alde, bai? Ezin zutela berain bizitzarekin. Egia esan, nik Kilian Jornet ikus nahiko nuke, korrikan. Asko igual ez dategoratuko goratuko euskaraldia, zer zen, ez? Aspaldi pasatzen, zer zen euskaraldia? Txapitaren, bai, txapitaren asunto. Bueno, hau bizi, belarri prest, amaikakoa... Amaikakoa, amaikakoa! Bakizue, herri guztitan, bueno, amaikako bat izendatu zela, ez? Donostian ere, ba, bertan zegoena, aktoreak, musikariak, eragileak... Eta gero zegoen beste figura bat. Guztion ordezkari zena, figura xume eta apal bat. Beraz zen herritarra, bai? Ni nintzen herritarra. Nintzen, herritar, xume eta apala. Bai. Zentzaten Mikel zutzertzea, ni herritarra naiz. Herritarra. Beraz, bueno, nik uste txalo bero bat eman diezaiok egula. Bai, donosiko amaikako herritarra. Bai. Ba, zeatik ez ditugu txalo hobek aprobetsatzen, eta jarraitzen dugu txalo egiten, igoko hilako, aekako Donostiako ordezkaria, eta Donostiako Euskaraldiko ordezkaria. Beraz. Oso handia izan da aurtengoa bizitakoa. Zorionekoa ni, bi hauek esan duten bezala, Donostiako ibilbidean autoan joatea egokitu zitzaidalako. Ezin nintzez, adierazi, sei ordutan zer sentitu nuen, eta ez beraiek esan dutena. Herritarren gogoa, grina, poza, emozioa, eskerrona. Irian barrena gindoa zela, begiak malkotan, unkituta, lankidei zera esatenien. Zer da hau? Zer egin dugu? Itzela da begien aurrean duguna. Oraindik ere oloipurdia jartze zait, hau esatean. Buruan hiltzatuta irudi bat. Auzo apartatu batean, gurpildun aulkian, agure bat, oiuka, gora euskera! Bi ondorio atera ditut. Bata, herritarrok normaltasunera itzultzeko gogoz geundela eta oraindik ere gaudela. Bestea, inoiz baino indar handiagoz erakutsi nahi izan diogula jendarteari, gure hizkuntza bizirik dagoela. Pandemiaren eraginez, bazterrean gelditu zen nolabait esatearren, baina guk berriro kalera atera nahi izan dugula. Azken finean, euskeraren eta bide batez gure kulturaren aldarrikapena egiteko nahia adierazi dugu. Korrika garrantzitsua izan da. Arestian aipatu dudan bezala, bizitakoa ikaragarria izan delako. Jendarteak erakutsi duen herrigogoa egiatan indartsua izan da. Eta esanguratsua laber, korrikak biztaratu duen energia soziala. Hilabete gutxi barru, euskaraldia izango da. Eta 22. korrikari segida eman nahi dio. Hitzaren eta ekintzaren urtean korrikak lekukoa pasa dio euskaraldiari. Euskaraldiaren 3. edizioan hizkuntza iturak aldatzearekin batera ohitura horiek egonkortu eta euskaliztunak ahalduntzea bilatuko dugu. Herritarren hizkuntza iturak euskarara aldatzea edo indartzea da euskaraldiaren helburua. Horretarako aldeko giroa sortu eta belarri prest eta hobiziei urrats berriak emateko tresnak eskainita. Lehen bi edizioak igarota, eusle gisa aritzen diren portaeretan salto kualitatiboa emateko erronka dugu aurrean. Horretarako eusleen lana, alegia, euskarari eutxiko dioten pertsonen lana indartzea albidetuko duen tresna sortu dugu. Euskaldunon ahalduntze eskola. Ahalduntze eskola hori Donostian pilotatu edo frogatuko dugu Euskal Herriko beste hiru herrirekin batera. Eusle portaera hartu eta ulertzen dutenekin euskaraz aritu nahi duten herritarrentzako ahalduntze, prestatze eta esperientzia partekatze eskola da irudikatu duguna. Bertan parte hartuko dutenak euskaraldian zehar eta hortik kanpo ere haien egunerokoan urrats berriak eman nahi dituzten pertsonak izango dira.
Hortaz, Euskaraldian, ahobizi edo belarri pres gisa izena ematen dutenak izan daitezke eskolan parte hartzaile, eta nahi duen donostiarrorok eman ahal izango du izena. Euskaraz bizi nahi duen komunitate batentzat ari gara lanean, eta bide horretan laguntzen duen tresna da Euskaraldia. Arnas luzeko proposamena da gurea, eta urtengu dauzkenean aurrera pausu handiak emateko aukera izango dugu berriro ere. Erronka ederra dugu, hizkuntza ohiturak aldatzen jarraitzeko. Eutsi goiari, hitzez ekiteko garaia da. Jaio nintzen Donostian. Sí, nací en Zaldúa, en San Sebastián. Belarrikotza, me llamaban en el cole. Cuando, pasados unos años ya adulto, inicié mi maratón en euskera, la primera meta que me propuse fue, curioso, ser belarriprest. Esto no me lo esperaba, desde luego. Trataba únicamente de conseguir que nadie, por mi culpa, tuviera que pasarse al castellano. Es zen errazizan. Esta ere, garantzi txikikoa. Claro que todavía quedan un poco estos caldunes, que oitura batik, ez dakit, asmo honez, para no poner en aprietos mi euskera, se me acercan en castellano todavía, no se lo reprocho. Al fin y al cabo, también quien solo lo entiende o puede hablarlo con una cierta dificultad, debe tomar la iniciativa. Al fin y al cabo, Juan Etorriko Bidaia Dunua, bestela, ez dago euskararik. Bien, eman didate minutu bakar bat eta amaitzen dago. Dire lo más importante. Creo sinceramente que cada belarri prest activo abre cada día una puerta al euskara. Pozgarri eta pizgarri, sobre todo para cuantos llevamos encima el malestar de pensar que hemos sido demasiado tiempo una barrera.